Bai, Mondragonek sustatutako gradu eta master bukaerako bigarren ediziora. Mondragon sariak, Mondragon TFG eta TFM sarietara ongi etorri. Bueno, ba, aurten bigarren edizioa izan dugu, egia esan salto bat eman dugu, bai tokian, Kursaal aretoan, hazkundea izan dugu ere bost kategoria, iaztik 3, aurten 5 kategoria eman ditugu, ja, lau kooperatiba batu zaizkigu proiektu hontara, eta egia esan alde hortatik oso ondo, epaimahaiak ere, ba, salto bat eman dugu, 40 epaimahai izan ditugu, organizazio pilo batekok, egia esan, ezin danak esan, baina hor kriston lan egin dute, 30 piku unibertsitateko lanak ere izan ditugu, osea, nolabait ikusten dugu salto bat eman dugula, eta bueno, ba, helburua da honekin jarraitzea, eta egia esan oso esperientzia politxa. Pues para mí ha sido una experiencia fantástica el poder acercarme a todos estos proyectos y al talento joven. Han planteado proyectos súper bonitos, súper innovadores y la verdad me ha sorprendido mucho ver las capacidades y las grandes ideas que están aportando todas estas personas. Decía Arizmendiarrieta, nuestro fundador, que lo primero que hizo fue montar una escuela de aprendices. Decía que la educación es la clave de la suerte y porvenir de nuestros jóvenes y de nuestra misma sociedad. Yo no pensaba que fuese a ganar ni mucho menos y ha sido toda una sorpresa. El simple reconocimiento ya, no necesariamente por parte de toda la organización, de tu grupo, todo lo demás, simplemente la satisfacción personal que te llevas por saber que has servido para algo y que lo que has hecho es útil. Mondragonentzat gazte talentuaren bultzada ezinbestekoa da, etorkizuna eraikitzeko gazteena eta gazteok ez garenona ere, baina bereziki gazteena, ezta? Osea, impresionantea da benetan lanen kalitatea, oso lan onak jasotzen ari gara eta hor, izan gure helburua zala, nola motibatu eta gazteai erronkai, gu ditugun erronkai erantzutea, ba hori lortzen ari gara, oso ondo.